Oreka aipatzen dugu, konektatzea aipatzen dugu. Konektatzeko modu asko daude, baita naturarekin konektatzeko ere. Ingurua zaintzea, biodibertsitatea zaintzea da. Horrek oreka fisiko eta emozionala lortzen laguntzen du inolako zalantzarik gabe. Naturarekin lotuta egoteak osasunari ere on egiten dio. Eta Gipuzkoan badira hori frogatzen duten jarduerak. Baso bainuak esate baterako. Eta baso bainuei buruz hitz egingo digute gure ondorengo bi gonbidatuek. Amaia Agote, Pagoetako Natura Parkeko arreta zerbitzukoa, eta Jolanda Ibarlotza, baso bainuen zerbitzualen erabiltzaileak. Zatozte mesedez. Hemen txegitugu biak. Eseri lasai. Bueno, zer modu zaudete? Ondo. Ondo. Bueno, Amaia, Pagoeta Natura Parkeko arreta zerbitzukoa. Arreta eta dinamizazioa. Arreta eta dinamizazioa. Zer eskaintzen duzue? Bueno, hasteko ingurunea ezagutzera ematen dugu. Eta, bueno, hasieran esan duen bezalaxe, gure lema beti da maitatzen duguna zaintzeko bideratzen dela, ez da? Maitatzen duzuna zaindu egiten duzu. Orduan da landa eremu oso poli batean gaude. Bueno, bertakoa gara, herritarra gara denok, bertan lanean gabiltzanak, eta guretzako beste edozainentzako bezalaxe, bera jaio den herria da politena, eta guretzako da munduko herririk politena. Aia. Esan, ezin utzi. Eta herritarrak izan da, hori balorean jartzea da, landa eremu bat balorean jartzea, gure lan handi bat da gehien bat bertara gerturatzen diren eskola umei eta gauzak erakustea, eta paisaia kulturulaten berri ematea. Aizu, eta patere ez dakienari nola azalduko zenioke zer diren baso bainuak? Baso bainuak. Azteko nera itari kostantzen zait, asaltzea zer dan hori. Bueno, aia ere baserri mundua da. Eta, bueno, azteko pixkatu ulermen bat egitzeko japonetik datorren teknika bada. Bere garaian 80. hamarkadan konturatu ziren, gizarteak daramagun bizimoduak eta halako estres mailak eta antsidadeak asko gehitzen dituela. Eta konturatu ziren, naturan zenbat eta denbora gehiago pasa, orduan eta emozionalki, psikologikoki eta baita ere fisikoki onura ikeragarriak zetozkiela. Eta medikuak beraiek, 80. hamarkadan, hori ja 54 urte dira, hasi ziren natura errezetatzen, basoak errezetatzen. Eta pixkat hori hildo horri helduta, bada Forest Therapy Hub izena duen institutu bat, eta ari da mundu mailan jendea trebatzen hortan. Eta kasualitatea, 2008an beti izan nuen hola bateko hori, zerbaiten entzuna eta horrela, eta etorri ziren Urkiolara, Bizkaira, Jolanen jaioterri gertura. Eta esan nuen, etxe ondora datozela animatuko naiz eta ingo dut, eta zertifikatuak atera diran. Eta pixkatola simple esan da, egiten duena da, zentzumenak esnatuarazi egiten ditu. Estrukturatua da, zentzumenen bitartez nola daiteko proposamen batzuk egiten zaizkio partaideari, eta horren bitartez lortzen duguna da, estres maila, antxitatea eta guzti hori jaistea. Nik ulertzen dudana edo irudika dezakedana zentzumenak esatu baterako usaimena. Basoan, hainbat usain aurki genitzake. Ukimena, zuaitzak besarka ditzakegu, oinutsek ibile gaitezke. Ondo ari alnaiz. Ondo aizea, ondo aizea. Hor badago, nola baiteko olako beldur moduko bat, baso bainoa berdin zuaitzak besarkatuta egotea.
Eta ez da hori bakarri, horretara, hoi oso ona da, bai? Zuaitz eder bati helduta egotea ere, lasai puntxu bat ematen dizu, baina hortaz aratago dijoa, hau. Eta da, bost zentzumen ditugu, zentzumen horietatik 4 buruan ditugu, ikusmena, entzumena, usaimena eta dastamena. Eta gainontzeko guztia, ustez badugu ere, ukimena gorputz guztion dagoago. Eta ukimena askotan eskuetara bakarrik zatzen dugu, mugatzen dugu, nola bat. Eta egiten direna da, hori da, bi sailkapen nagusitan egin, zentzumen mekanikoak direla entzumena, ikusmena eta ukimena, eta bigarren sail batean sartzen dira kimikoak, usaimena eta dastamena, eta jolasak egiten dituzu, jolas moduko batzuk, parte, halako taldera egokitzen gara, baita ere taldearen beharretara, eta proposamen ezberdinak esan. Aipatu nahi nuena ba izan, ulermen bat izateko honek daukan nolabait noraino iritsi daiteken hau, ongizate aldetik, gizakiok gaude baso baten inguruan garatzeko programatuak. Gure barruan ordenadore badaukago, bai? Hola, nolabaiteko konparaketa bat egiteko. Eta gaude sorreratik baso baten inguruan garatzeko programatuak. Eta hainbat ipuin baditugu, green anaiak edo oso ezagunak direnak baita ere. Eta beti ipuin guztiak, umetako ipuin guztiak hasten zaizkigu. Bazen behin baso bat. Eta baso hortara egiten da pertsonai hori sartu, egiten du alabaiteko gauza ezberdinak pasatzen zaizkio basoan, baso baino batean pasatzen den bezalaxe, eta basoartik irteeran ateratzen da beste pertsona bat bezalaxe. Orduan, hori ipuin bat moduko bat, magia. Gaur pixka bat aseratik ari garen hortan, magia sortzen da. Alegia, basoarekin konektatzea, jatorrira itzultzea da. Etxera itzultzea. Etxera itzultzea. Jolanda, zuk nola izan zenuen baso bainuen berri eta zer nolakoa da zure esperientzia? Bueno, azteko esan, esperientzia oso ederra izan dela. Aurtengo udaberrian egin gendun, 8 saioko programa baten barruan. Eta jakin nuen, ni izan inurri taldekoa naz, eta hor, hasieran zetorren gainoa, basoterapia hitzakin. Orduan, gure taldea prozesu onkologiko batetik zetorrena zen, talde txikian egon ginen, eta ni neu, erakarri ninduen basoa gustukoa dut, mendizalea izan az beti, orain ezin dut, baina mendia asko gustatu zait, asko ibilin az mendian, eta basoterapia, esaten nuen, naturan baldin bada, ederra izango da. Eta jo nintzen, hola, banoa. Eta benetan ederra izan da, esperientzia oso ederra izan da. Hitz bitan azalduko aldiguzu zer den izan inorri? Bai, izan inorri da kolektibo bat minbizia duten pertsonek batzen duena, eta ikuspegi kritiko normatibotik pixkat kritikoagoa, ikuspegi feminista batetik, eta hor eukigendun eskaintza baso bainuetan parte hartzeko. Orduan gure taldea izan zen, prozesu onkologiko baten geunden jendea. Gaur prozesu hori pasatua duen 3. lagun bat ere bagenuen ona etortzekoa, olatz azkenean ez du etortzerik izan, baina ari ere sendabidean lagundu dio honek. Bai. Aizu Amaia, pertsona batzuk baino gehiago ere, bai, oso sinesgogorrak izaten dira fidakaitzak horrelako kontuekiko. Esoterismoaren munduan edo kokatuko luke zenbaitek. Baina honek oinarri zientifikoa du. Bai. Eta gara, arzeran aipatu dudan bezala estruktura bat jarraitzen du, horrek badauka nolabaiteko zergaitia, eta hainbat froga zientifiko ere egin dira. Hasteko, esan genezake zuaitzek jariatzen dutela beraien ostoetatik fitonzidak edo monoterpenoak, nik orain jarraian esaten ditut errezara asko, baina kosta zaite, hola esatea. Eta denok ulertzeko monoterpenoak eta fitonzidak dira. Eta hauek dute, klaro, gure ez gara ohartzen, hor guk eskolan irikasten digutenean fizika eta kimika hitz egiten hasten zaizkigunean, hau gauza, azpergarria. Baina ez gara konturatzen gure korputza fizika eta kimikari lotua dagoela. Orduan, basoak gehien bat kimika du.
azken finean. Hor feromona pila bat daude, usain ezberdinak jariatzen dira, eta monoterpeno eta fitontzi dauek dira nolabait sistema immunitarioa basoarena altu mantentzen dutena, beraien plakak eta erasoak eta hori gailentzeko erabiltzen dituztenak. Guk basoan denbora pasatzen dugun momentutik, arnasbidetik eta gure gorputzeko poro guztietatik sustantzia horiek hartzen ditugu. Eta horrek egiten duena da, estres maila, antsietatea, frogak egiten dira, egin dira baita ere zientifikoki frogak oxigenazio maila neurtu, hasieran eta amaieran, elektroabitartesar pultsadak zenbaterainokoa dian, eta beti igertzen duzu nolabaiteko mejore handia. Jolanda, baso bainuak ezagutzen ez dituenarentzat, neuretzat esaten baterako, zirika gaitzazu, tenta gaitzazu. Ez dut hain zientifiko hitz egingo. Nondik hasi? Lehenengo eta baina esango nuke konpromiso bat behar dela. Ez dela, ni banoa eta jazta. Banoa konpromiso batekin. Niretzeko izan zen, kostaldekoa naz, izan zen buzeatzea moduan. Ez da, lehen esan dudan bezala, mendian, ni orain konturatzen naiz, mendia zeharkatu dut, tontorretara egonaz, ibili egin naiz mendian, edo basoa zeharkatu dut, ikusi dut, argazkiak atera ditut. Eta oraingoan izan da, basoa bizitzea, sentitzea, ukitzea. Ez dakit, landa eremuko, ez dakit, arnastea zentzumenekin, hor, ariketak edo gonbidapena daude, parte hartzen duzu, horregatik esan du, konpromiso bat behar dela ere, esatea, ni banoa eta ia, hor datorrenak zer esaten duen, ez, ni ere busti behar naz. Eta esaten dudanean, busti behar naz horretan da, zanga egitea edo buzeatzea, klorofila artean, berde horren artean, ez da? Orduan, benetan, niretzako, ez da lasaitasuna lortzen duzula, baizik eta sosegua. Izan zen oso ederra, izan zen esaten dut udaberrian izan zen ere bai, orduan, baina udazkenaren eroain egongo da, zoragarri eta orduan gomendagarri, aidozen nintzat, gu ni neu gaixo orduan okerrago nengoen gainera fizikoki ere bai, eta gainera goizetan egiten gendun, eta egun hori, eta igual asteburua ere, larun batetan egiten gendun, eta zan, beste, ez dakit hitzak nola, eta igual kanpotik ematen du, zezaten ari da, baina benetan, beste leku baten kokatzen zara. Saioak eta gero, lehen amaiak esan duen bezala, ez dakit magia gaur entzun dutola, baina sartzen zinen modu baten eta ateratzen zinen beste sosegu batekin, beste kalma, ez da lasaitasuna, beste... Nik esango nuke probatzeko, hainbeste gaur egun gainera joera dagoela, esperientzia berriak izatera eta hor guzti horretan, ausartzea, eta ez saio bat, igual 2 edo 3 hobeto. Gu 8 egin genituen, badakit hori igual asko dela, baina batekoa igual gutxi egita guzti. Ja, norbera be egoteko, zertara natorrona, ez? Eta sentitzera. Buzeatzera. Horretarako aukera, buzeatzeko aukera, haian daukagu, izena motx-motxa, baina lurralde zabala, eta leku aparta. Eozein lekutan egin daitekena. Eozein lekutan egin daiteke. Haian hobeto. Amaia Gote, Jolanda Ibarlotza, eskerrik asko, ondo izan! Mila esker.